Karrerak etxen behar bai hori txapekin. Jolazian karrerak etxen. Tapak, botila tapekin, txapekin. Egin klarionakin, zerakin hau zelan da, eskombro ikartzen, inbidi hori zerat, eta hau Volta Espainia do, gero zer den da, karrerak etxen hori be, bai. Pinean, maziliakin, kristalakin da, berrendero eta orduko ziklistak eta, bueno, haritxekin, nik irabazitzatan, eta metak eta ipinitzatan, denpora luzaruak. Gero zanolan bide bat... Bai, Klario jakin itzen zanolan, eta txapi eruen biosun, taka. Birien eruen biosun bai, txitzen dozun, como Klario jakin kamio, eta biosun taka emon, eta fan biezan, kalkula emiosu ondo, tik, hola.